Urriaren 12an Espainiak Hispanitatearen eguna ospatzen du eta Hego Euskal Herrian jaiegun ofiziala da. Halaren ikasle abertzaleek eskolara joatea erabaki duten eta horretarako gaurko herri eskolak antolatu dituzten Hego Euskal Herriko hainbat ikastetxetan, Eibarko Ignazio Zuloaga Institutuan esaterako. Bueno, hago pixka dat hori jaiegun arrotz bezala kokatzen dugu urriak 12 hau, ez Hispanitatean eguna bera delako. Horrez gain arrasan eguna be ospatzen dalako, eta fiskat kontestu horren barruan, guk euskal herritar bezala ez dugulako sentitzen gure jaiegun hau, eta fiskat ba, jaiegun arrotz horreri intsumizio hori itzeko. Ameriketako herrien azkapen prozesuen historia landuko duten gaurko herri eskoletan. Bai, bueno, fiskat ikus ginean ez, ja badirala 200 urte urten ospatzen diranak ordutik, eta ba, bai independentistakek eta ba, hor martxa bat antolatu dela, ez dakiz zer. Eta horreri begira ba, gue bai, ba, bueno, ardatz hartuta ez, azkenean gu jasotzen dugun historia bera bai nola kokatzen den eta ze ikuspegitatik eta kokatzen den, ba, bueno, pixkat horri buelta emateko eta ez, ba, olako eredu parte hartzaile batekin edo antolatu dugu herri eskola honek, ba, pixkat azkenean askotan eskolan ez dugu zelako gure testuliburuetan ba, ez, historian beste ikuspegi hori ikusten. Osa, beti irabazlea kontatzen dugu historia, eta hemen ba, pixkat ez, ba, galtzaileak izan ziren horrek, edo atzian geratu ziren ba, zuri, gizon, ez ziren horren guztien ikuspegi hori bai, ba, pixkat gurera ekartzeko eta ikasteko. Pixkat aierre antzera, bolan fitxatxo batzuekin, eta azkenian, osa, guk ingo duguna da pixkat dinamizago, baina, karo, guk bestogu jaso historia hori, orduan, bueno, danok dakigunan artian, eraikitzia, ba, bueno, zeu ze politxa eta ondorio batzuk ataratzia. Vámonos, muestra.